Burukoak bere hartan segitzen zuen, tente aulkiaren aurrean, baina liburua eta letra bordatuak ez ziren inondik ageri. Ohituko naiz, pentsatu dut, gizonezkoak ohitzen dira, ni zergatik ez. Ama, ezin dut pixa komunean egin, pitirina gogorra dago eta ukitzen badut hautsi egingo zaitagian. Ke ba, Pampos, begira, ni jaitsiko dizut pitirina mantxo-mantxo, ohituko naiz. Sabeleko hile bigun horiek laino bat bezala jartzen zuten pitirinaren aurrean, urrezko laino bat, kresal usain bat ohituko naiz. Baina galtzak jartzerakoan nola jarri pitirina goraka ala beheraka. Txemak beti goraka jartzen zuen. Orduan pentsatu dut haragizko muturrura etzela batere erosoa, gainera odola ez, baina mukia dario, agian astero, jakina gizonezkoek guk, baino indar gehiago dute. Nahiago dut nire zuloa, ama, ea nolakoa den zuk eskutatzen duzun pitirin hori andereinoak esana. Baina zulo bat edukitzea arriskutsua da. Edozer gauza sar daiteke barruan, defentsarik gabeko tunel honetan, ez esfinterrik, ez betazarik. Ama, neretxuk karameloak sartzen ditu bere zuloan, bere pitirinari gustatzen omen zaizkio, baina nireak ez ditu jaten, ez du ahorik. Ez lehiatilarik, ez aterik. Ama, zureari ez zaizkio karameloa gustatzen, baina niri bai, nola definitu nire gorputza. Zakila berriz nirekin hasi bizi den piztie bat, burukoaren gainean lotan dagoen txitsarea. Poltsatik boligrafo bat hartu eta muturrarekin ukitu egin dut, etzen mugitzen edo agian apur bat, baina oso gutxi. Ama, txitsareek ez didaten azkarik ematen, gainera, arrantzarako erabiltzen dira.